zarragoa da, talena, gu etorri ginean Iruratik. Eta ni berriz hemen, Amarotzen txistua jotzen Xabier Zelaiakin, urte pila batetan, txiki-txikitatik, eta hoxe, 81an hola, genuzkala 14 urte, 15 urte hola, esan ziguen hoxe, txistulari generazio relebo berria behartzala, eta hemen dihon ginen Aitziber eta bilok. Eta hasi ginen negu batian, jotzen, area junda ensaiotan, da pixkatola hasi ginen. Jakin gabe ondo udaberri ere zertzan, hemen Amarotzen, bai, Tolosako dantzataldea zala, baina ez zean bitotan, ozen bateaino abarkatzezun, eta idea hundik euki gabe. Baina, gutzat, ensaioak osatzeko eta oso ondo etortzezan, eta hala hasi ginen, ostiraletan juten, ostiraletako ensaioa. Bai, oso eta honeako gaina, ez, kanpotikan nik uste itxura, ez dakit nola antolatuko, ez? Bai, oso formala igual, ez? Bai, formala, edo eta gero, gure kasuan bintzat, ez? Eta guain ikusten nazen ez ere, zuek rollo oso naukazue, eta horrek ematen dio bizia azkenean taldeai, Baina egia da, sensazio emateizun hasieran ere pixkatoi dela. O pixkat, sartzea zoazela nun baitea, danak pina bat bezala, hogeto bat bezala diala, eta zu sartzea zoazela ondo ez dakizula nun, eta nola enkajatuko zuen, eta pixkatoi da ere, nigoatzen ez lehenengo aldia sartu ginanen, eta goitik abitu, han zubi bat zeukan lehenoko piztina zarretan, zubi bat zeon, eta beheran ikustezan nola ensaiatze zuen, eta area sartu, eta honea gatoz gutxistua jotzea, eta goitik pasatzen da, jende guztia ikusi, 180 ez ezaguna, eta ze esperoko du hemen, ez, nola, ze harrera, ez duzu espero ere gero hainbeste murgilduko zean bertan, ez? Eta gero sartzezea, eta formola ezik, beste dozer gauz. Jarri behartzan garaien, hor, jartzezan. Horren harira burua atorkit anekdota bat, Hungriako bidaien usteet, beste kubano gura, esto jodido vasco, non esatezun, jota trampaldo hio arte, desastre bat. Estos nos la van a liar, esatezun, zeon desespero dagoa, juerga da, parranda, denbora guztien, jota behakin, zortzikotea jarrian plast, klabausan, eta, claro, Gipuzkoako dantzako dute, eta tipua xokeatuta. Etorri izan, bukatu gendune, etorri izan, gizona guztua, baina kistonak esaten, baina arra joia nik uste nun, eta gero, eta, claro, gaina dantza oso martziala dia oso zera, eta, claro, ikusi gaitu gora jo arte desastreuz bat, nola baita esateko, eta gero hain zuzen hain zea, claro, ez zuen espero, gehatu zen doblauta. Neskoloko da. Bai. Zea, gure, ez dakit, gaur egun taldeek badaude, kiston dantzak dituztenak, gaur egungo koreografiat oso zabalduta dago, ez deritzot gaizki daunik, baina ikusten dut, falta dela pausotan eta dantzariek ez dakite zeidian iten, ez dakite. Definizio falta. Zehaztasun falta pausoetan, ez dut esan nahi bezatelain koreografia baino, zeiten nahi zen jakintzazu, ez dakit. Nik uste eman zaiola izugarrizko importantzia, ez? Udaberrin, txistulari izan da, ez dezu ez ere gehiagi zehaztasun hortan fijatzen, ez? Baina nik uste estudio asko indituela. Ni behintzat zuei beti ikusten izuen, o liburuk irakurtzen pausoak nola zian, o beste ez dakin hundik informazioa, o tokian tokira juten benetan hango dantzak nola dian. Ez nik uste investigazioai eta benetazko dantzan izaerai eman zaiola izugarrizko garrantzia, ez? Bai, eta nik uste funtsatzko, hala. Naizta gero, bintza jakin, gero bilakera beste bat eukiko bazure, bintza jakin, oinarria zein da, ez? Nik uste gaur punta-puntan dabilen dantzari batek, eta esango nuke Gipuzkoan engoia asko izueta ez duela irakurri, ez dakiela, izueta zein dan. Eta nire iruditzait, oinarrizkoa, ez dakit. Aita gure baino importante, dantzari bat entzako. Ez dakit, nik bintzat faltan botatzen dut ikustea emanaldi bat dan bezalako urteak ez ditutela ikusi, urteak. Zer esan nahi zu, dantza bakoitza dan bezala? Gipuzkoako dantza bat, Otsagabiko dantza bat, beha dan bezala, ez dakit. Egia da ere, hoia gaur egun grabatuta daukazula, ez da nola esan, gordetzeko ere sistemak ere badaude... Baina gauza gordetzea, beste gauza ikustea, ez dakit. Gero ikustea zuzenen, ja. Kiston gozatu hartuko nuke ikusi, zortzikote bat ikustea Gipuzkoan bat egiten, beharran bezala. Nik, Nik. Lokala aldaketak ere zuek bezala, guk ere eduki ditugu pasa genitun.
Eta orduan, oitakon bat goatzen naiz ni, ondo aprobetxatu gendula, pixkat geneukan partitura sorta, ura klasifikatu, ordenatu, ahots guztiak pilatu, berriz ordenadorez pasa, Juan Mari Kriston lana intzun hor, eta ia esan gelditu zen lan nahiko polit bat, eta bueno, behintzat lortu gendun, area zindoa zenen, musikon lokalea zindoa zenen, zer aurkitu nahi zendun, nun zeon, junda minutu baten egiteko gai izatea. Urtek lehenago, inundik inoa posible etzana ez. Eta kiston bilduma intzan, kiston instrumentu bilduma, bakoitza bere liburuzkan jarrita instrumentu bakoitzeka, ahots bakoitzeko, lan bikaina intzan, egia esan. Bat desabioa edo, aurrezua, eta fandangota ginen. Netzat, dipintzat? Netzat bordon dantza. Netzat txistu bakine bai, Igual txistua banda mogolloi guztian barne. Egun hortan bertan eta okio bezala jota bere erdia hitz ez tezula eta oi. Eta ritmora sekula jute ez gehala eta zuekin batea, eta gauzek. Baina xarma berezia. Naiz eta Hungria jun, Suiza jun, Irlanda, emanaldi berezia zen San Juan bezperagoa. Urteko emanaldia, esan dezala. Naiz eta etxian izan. Igual horregatik ez. Eta nik ustez sumatuetela urten handantzan zion jendeantzat berdina zala ez? Nik somatzen un sensazio oso bizitzen aiziala bezala. Naiz eta uztaia hundikin beti arazok izan, berdinak, ez dira sartzen, ezin dira atera, puskatzeia, bat lurren bukatzeu. Ebi haiteu, irrixatu lurrea, baina berdina. Zer berezi hau, ez? Ateratzeko garaien ja, benga, zan beste animoa, ez dakit, beste indar bat, beste... Ni ondo ez naiz goatzen, ez dauzkatola datakola inburun, baina ibili ginala Hungrian, Suizan, Italian, Lugano alden, baitare, Holanda beste behin, Frantzi iparraldene bai, izenak eta ez naiz goatzen, baina bai, ikastea pilo bat, ezautzea jende pilo bat, dantza egiteko modu pila bat, eta bai, eta parranda pila. Ez, baina egia da, berazgarria dela, zentzu guztitan. Bikotea gozatzeko, bai, balion zuen. Bai, claro. Gaur egun bai, seguro. Orokorren bintzat. Bai, gainera kontutan hartu behar da nik uste, area kanpoa jun izan gehanen, Hungrian adibidez, oso izan, beti diala, esan dezagun dantza festivalak. Osea, dia, munduko herrialde ezberdinetatik datorren dantza talde ezberdinak dantza itea. Orduan, ua ikustea di joana, jada dantzakiko sensibilidade berezi bat daukan jendea. Ez, ere? Orduan ikustea juteanak, guantxe ikusteu talde tailandez bat, eta gero gu. Eta gure ondoren talde afrikar bat, eta ez da nola esan. Ikustet mezkla horrek ere, eragiteula ikusleangan oso sensazio ona, beti festivaletatik sensazio oso ona. Gero beste gauza zen desfileek, ja. 6 kilometroko desfileek eta gauzoik, ja. Goizeko 6 zegoetan zen, goizeko 6 zazpitan. Berandu ezin zen, ja, beroagatik. Baina, bai. Baina, horako batzuk, bai. Desfile batzuk esatuz, baina ez dago inor, zenentzako. Ez, baina harri zen, goizeko zazpitan, inorrez da ingo. Kalea atea, jendez lepo. Ez ondo goatzen, bai. Hungrian mintzat goatzen nahi, kalea atea, goizeko zazpitan desfile. Zer, goizeko zazpitan desfilea? Inorrez zegoen kalea, inorrez. Jendea lepo. Diosala egiteko garaien, aktuazioa bukatu da gero. Beina ez gendu noi, ez gendu landu gehiago. Ez. Saludatzea te behar dara, bueno, adios. Desastre. Ordu arteko puntu guzti galtzen ditu. Zalantzai gabe bateatu iteu, ez? Zalantzai gabe ekipoa iteu, pina iteu. 12 egun, 14 egun, ez da gizien bat egun, autobus baten lotan, oitatik gau batzuk behintzat. Eta taldeak egin beharra, guain ez da gizenek urdeiazpiko atomaten prestatu behar duela, eta gero zuek garbitu behar dezuela platerak, eta zuek ez da gizein behar dezuela, eta zuek, ez? Eta horren ondorengo txarlak, eta taldetxok eta izketaldik, eta asko emateguen ikustet, ez? Asko, eta, bueno, eozein kasutan, ja ateratzen zea zure betiko rutinatik, eta egiten duzu esperientzi berri bat, ja gogotxu zela, ja jarrera ere ikastekoa da, eta jarrera ere ondo egotekoa da, eta nik uste batez ere taldea iteula, taldea egin, nik uste baietz, batez ere. Arazoak konpontzetik,
beste zea bat lortzen da, beste kimika egiten da, osea, gauza ondo jozten, baina olakoetan, ez gauza larrik, baina sortzen dira arazoak eta konpontzen joan behar da, eta horrek ekipo egite, horrek asko biltzen du. Baizu naiz eta liskarren batzuk bai, tarteka, Bai. Honek garea jun nahi du, eta besteak garea jun nahi du, eta inok ez editu nahi, eta iefa. Baita. Baina, bueno, orokorren. Beti gaude, bai. Mozkorraldi mato beste bai. Hori ez zia, esaten kamaran aurren edo. Hoi, esan ardia ba. Ez dut jo asko harrapatu daño. Bakarren matola gultan bai. Behin, Holandan, emanaldik eta dena bukatu, afaltzea jun, han barra libre eta bufeten ez goatzen zan. Baina barra libre bai goatzen naiz badazala. Eta bakizu, zeizatean hor txistulari dantzan astea, eta dantzarik instrumento bila juteia, eta un poquito kaos. Eta honi zeokurrituko tatuba hartzia ba. Tatuba bakizu zeize bota bertzaion. Ba, klaro, horri putzin da, eta bestaldetik jefa. Naiz eta gero ez emanaldien fasea eta era aktiboan parte hartzea bukatu, ba, egin dian harreman ohiko gelditzea, ez? Eta asko ikusbesteik ez da? Gehan guztia udaberri eman digu. Hor dakazue grabatzeko mundu azkazue lau hor. Lau gure harremanan ondorio. Osea, bai, guri, bereziki ez. Han ezagutu ginen dan, eta handik hasi gendun gure harremana, gure harremanen parte handi bat izan zen. Eta geroztik gogoratze dugu etapa hori, zesango du, gure bizitzako importantenetakoa bezala. Belaunaldi guztietan. Baina, bueno, ez gara bakarrak, bikoteak ez dakit. Belaunaldi guztietan egongo dira, 3, 4, 5 bikote sortuak, ez dakit. Pentsatu guain dela 15 urte, ez nukela hain ziur esango nik iritsiko gineanik 60 urteta, Pentsatu. Gu atera gineanen desde logo, gauza zeon oso larri. Osea, benetan, zorionak, bejonde izuela, lortu dezuenai, hoxe, guain dela 15 urtetik honea, berriz ematea indarroi eta impulsoi, hoxe, erdi hilzori neontzan talde txorri, Zikloak beti izaten dira eta beheraldi horietan pixkate utzi ezkeo, urte izematu urte, baina 2, 4 urte pasa ezkeo, berriz normalki buelta ematen da. Hor aguantatzen behar da. Zorionak. Mila esker.